Birpasatuko dugu, nola txertatu Classroomen lan bat, eta gero nola ikusi notak. Bueno, horretarako, joango naiz atxera, kokatuko gara edo zabalduko dugu nahi dugun ariketa, adibidez hori, egin da geneukana, zabalduko dut, eta zuzen, amaiturik baldin badago, joango gara, zegoen zer gordego gabe, berezkuratzen dut, eta jazta. Asignatuko dugu lehen gelara, orduan asik tulirnez, eta hor geneukaina zuzen Classroom aukeratzeko. Gogoratu beti via link, ez bai class. Geritzen da Classroomena, nik egin dut gela bat Wizard.me ariketa hau egiteko, izango da lan bat, eta jarraituko dugu. Froga Wizard jarriko diogu izena, egingo dugu ondia, puntuak izango dira 10, eta ez dago gairik, sartuko dugu gaia orain frogatzeko berriro nola egin, gaia izango da Wizard.me, eta sortuko dut lana. Hemen daukat ikasle baten saioa zabalik, etxeko dut hau, hemen daukat ikasle baten saioa zabalik, gela horretan dagoena, eta, kargatzen badut berriro, hor dago lana ja, Froga Wizard, lana egiteko. Sakatuko du, ikasleak, bertarea, eta egingo du ariketa. Eskatzen dio lehenengo aldiz sinatzeko, eta berak egiten badu baitare Googleekin, arazorik gabe, logeatuko da kontu horretan daukan izenarekin. Kaso honetan ikasle 0 bat. Hor dago ariketa, idatzi dakizuna, hemen entzun eta arantzuna eman, bi gehi bi zen, orduan 4, hemen nire amaetxean dago, eta kalean dago eta ni etxean nago. Hemen jarri behar ditu izenak, ez ditugu jarriko guztiak, denboraz galtzeko. Burua. Jarriko dugu bat, adibidez, txarto. Ikusteko gero desberdintasuna. Jarri ditugu burua eta haua. Hemen lotuko ditu bikoteak, egingo dugu baitare edozein modutan, hemen egin behar zituen batuketak, hau egingo dugu ondo, behintzat, punturin bat izateko, hemen zen kenketa, eta hemen zen biderketa. Okertuz banaiz, ondo gongo da. Hemen zailkatu behar ditu, klik eta aukeratu. 3 da lehena, 15 da bakoitia, 6 da bikoitia, 4 da bikoitia, 7 da lehena eta 9 da bakoitia. Hemen bilatu behar ditu, orduan adibidez dauka bat hemen, zaldia, hartzen duen, klik eta arrastratu. Zubatzen da, hori bada sakatu behar da lehenengoan, eta azkenengoan, badoa kentzen, ordua sakatu behar du lehenengoan, eta azkenengoan, arraina, klik hasieran, klik amaieran. Hemen marraztuko du zehose, noski honek hemen ez dago egongo puntuaziorik eta bar, hemen ikusiko du aurkezpena eta gero alderak egongo dira behar bada, badakigu hemen, hori txata eta gero hemen komentario bat, gustatu zaion, ala ez. Orduan, gordeta dago eta amaitzen duenean, egingo duena izango da hand in work. Bidali dana, submit.
Vale, lana bidalita dago, eta orain noski ikasleak eta hori beti izan behar diogu. Hemen agertzen zaio bete duela, bueltatu behar da klasunera eta markatu eginda bezala ikasleak, irakasleak jakiteko. Vale, bueltatzen gara irakaslearen kontura. Irakaslea joaten bada bere klasunera ikusiko du hori entregaturik dagoela lana, baina ez da zuzenduta egongo. Ez zaio puntaziorik agertuko. Hemen dauka bat entregatuta, eta bitu, puntaziorik noski ez dago eginda. Ez dio ematen zuzen. Hori jartzeko, orduan egingo duguna izango da bueltatzea, hori, Wizardmirera jarriko gara hori ariketa horretan, nahi dugun ariketan, eta Answers sakatuko dugu. Venga, Answers atalean, hemen egongo dira ariketa hori egin duten ikasle guztiak, hemen daukagu ikasle 0 bat, eta hemen daukagu bere puntuazioa. 20 puntu bat, 40 tik. Zenbat denboratan egon den lanean, noiz begiratu duen azkenengo aldiz, edo noiz amaitu duen. Vale, eta hemen ikusiko dugu, hemen egin dituen erantzunak. Vale, orduan, hemen jarri dut txarto, daki zer gaitik, baina bueno, hemen burua dago ondo, berdez, eta hoa dago txarto, gorriz. Hemen lotu, baitare berdez agertzen dira bilauki hauek ondo, gorriz bi hauek txarto. Venga, eta hemen guztiak ondo. Vale, horrela joan algara, hemen guztiak baitare ondo. Vale, horrela ikusiko dugu noski nola egin duen ariketa bakoitza edo ikasle bakoitzak bere ariketa, eta gero bueltatzen bagara klarrunera, nota jarriko diogu zuzen, eta izango dugu ja ariketa hori eginda.